beranduegi. Ongi etorri beranduegira, konponbidea izea dabil izena dauka Ezker Abertzalearen mehatxu berria. Asteburuan aurkeztu zuten dokumentu horrek honako puntuak biltzen ditu besteak beste. Ezker Abertzaleak onartu du etaren biktimenganako sentsibilitate falta izan duela. Elkarrizketa eta akordio demokratikoa jo ditu Ezker Abertzaleak berme gisa gertatutakoa ez errepikatzeko. Bakea eraikitzeko, baizu, Ezker Abertzaleko hauek ja ez dute lehen bezala mehatxatzen, ez? Hala da, fundamentuz mehatxuak egiten ahaztu zaie eta gainera ukabila altxatzean hippien moduan hasi dira. Eta segi putz egiten. Iñaki Urdangarinen kontrako epaiketa hasi da, zer berri daukagu nahi? Iñaki Urdangarin itxura honekin azaldu zela epaiketara eta ikasgai garrantzitsua eman ziela mundu osoko umeei kontuz kokainarekin. Espainiako gobernuak legea aldatu nahi du Antonio Basagoiti izateko EAEko hurrengo lehendakaria. Hala, mehatxuengatik alde egin behar izan zuten milaka herritarrei bozkatzeko eskubidea eman nahi diete hurrengo EAEko hauteskunde autonomikoetan. PP aztertzen ari da realetik alde egindako 100 atzerritarrak mehatxuengatiko erbesteratutakoen multzoan sartu bala ez. Bildu Gipuzkoako 34 herritan hondakinak atezate bilduko dituela iragarri du. Oposizioa asko haserratu da eta herri horietan erreferendumak egiteko eskatu dute. Aizu, hala ere, kontra dauden politikari hauek, beraien herrietan jartzen denean hondakinak atezate bilduko dituzte, ez? Beharko dute bai, bestela etxean ustelduko zaizkie. Jode, nola gustatuko litzaiakeen politikari horietako batzuk organikoaren kuboarekin nola igogailuan topatzea? Zu, esan duzun bezala Facebookeko talde bat ematen dugu. Eske bada, oraintxe sortu dut. Errausketaren aldeko politikariak hondakinak jaisten igogailuan topatzea. Bila ezazu Facebooken eta sakatu atsegin dut. Eta amaitzeko kultura albiste bat. La Oreja de Van Gogh taldeak Euskal Autonomia Erkidegoa promozionatuko du atzerrian. Jaurlaritzarekin akordioa sinatu dute horretarako. Talde donostiarra espezialista bihurtzen ari da kalitate eskaseko produktuak iragartzen. Besteak beste duela gutxi Hyundai markako auto bat iragarri berri dute. El Hyundai i30. Dena den, Jaurlaritzarekin egindako akordio horren arabera, La Oreja de Van Goghek 150.000 euro jasoko ditu denon dirutik. Bistan da bai murrizketak direla eta diru laguntzetan ere bera egiten ari direla Jaurlaritzakoak, izan ere Kepa Junkerari 700.000 euro eman zizkioten. Jo, eta hori La Oreja de Van Goghekoak PSOEkoak direla. Eta asteburu osoan Eneritz Arbelaitzekin lehia bizian aritu ostean, azkenik Josu Txepibek irabazi du Otsaieko gure lehiaketa. Zorionak, Txepibe. Martxokoaz berriz zer esan, da. Ez dizuegu gauza handirik esango oraingoz. Datorren astean gure 50. saioa da. Saioa oso berezia izango da. Sari oso berezia iragarriko dugu eta beraz ordura arte, sorpresa! Honezkero, ezagunak ditugu mundua astintzen ari den krisi ekonomikoa piztu zuten faktoreak. Urteetako mugarik gabeko gastuak eta jarduera kapitalistaren muturreko adierazpenak hondamendira eraman ditu mundu osoko ekonomia asko eta asko. Krisi horien ondorioak ezagunak ditugu ere tamalez, eta baita horiek piztutako herri erantzunak ere. Ziurrenik, krisietatik ateratzeko bideak dira ez ezagunenak. Irlanda eta Islandiako krisiek jatorri bera dute. Irtenbideak ordea zeharo ezberdinak dira. Krisia piztu aurretik Irlanda politika neoliberalen eredu zen.
enpresen jarduerei eta kapitalaren mugimenduei emandako erreztasunek garapen ekonomikoari bultzada eman zioten. Tigre Zelta deitu zena gainontzeko estatuentzako eredu gisa aurkeztu zen. Arrakasta ordea barne produktu gordinaren hazkundearen arabera neurtzen zen, eta ez desberdintasun sozialen handitzearen arabera. Ez da ongizate mailaren beherakadaren arabera ere. Irlandak, beste era batera esateko, nazioarteko diru funtsaren aginduak eta politikak jarraitu zituen, bete-betean. Politika horiek ekarri dute hain zuzen ere egungo krisi ekonomikoa. Hortaz, ez da harritzekoa eredu hori zehatz jarraitu zuen estatua, Irlanda, atzerakadan sartu zen lehenbiziko estatu izana, 2008an. Egoera horretan, nazioarteko diru funtsaren aginduei bizkarra eman beharrean, Irlandak 85.000 milioi euroko mailegua onartu behar izan zuen. Trukean, austeritate plan bortitza jarri zuen indarrean. Nazioarteko diru funtsak neurri horiekin 2009an Irlandako ekonomia hazi eginen zela esan zuen. Horren ordez, ekonomiak okerrera egin zuen. Faktore kate luze batek egoera tamalgarrira eraman zuen Irlanda. Eta gutxi balitz, emandako mailegua itzultzeko exigitzen ari zaizkio Europar Batasuna eta nazioarteko diru funtsa. Behin ez, bitan izan da Irlanda botere ekonomikoaren aginduen biktima. Islandiako krisiaren kasua oso bestelakoa da, nahiz eta jatorri beretsuak dituen. 2003 urtean, irabazia handiak zituztenean, Islandiako 3 banku garrantzitsuenak pribatizatu egin ziren, eta gogor jokatu zuten finantza handien esparruan. 2008an krisia lehertu zenean, ordea, banku horien zorrak pilatu egin ziren, eta Islandiako gobernuak 3 bankuak nazionalizatu zituen. Estatuak horrela, izugarrizko zorrak berenganatu zituen. Erresuma Batuak eta Holandak kalte ordainak eman zizkieten banku horietan kontuak zituzten bere herritarrei. Emandakoaren faktura ordea Islandiari pasa zioten, honek ordaindu zezan. Eta Islandiako gobernuak ICESAFE legearen bitartez 3.900 milioi euro horiek ordaintzea onartu zuen. Baina herritarrak ez ziren geldiri geratu. 2008an hasitako mobilizazioak 2009an indartu ziren. 1959tik lehenbizikoz, Islandiar polizia herritarren aurka oldartu zen. Horrek, manifestarien haserrea areagotu baino ez zuen egin. Mobilizazioetara geroz eta jende gehiago batu zen, eta gobernuak men egin behar izan zuen. Herri erantzunak lorpen handiak izan zituen. Baina beste ezerren gainetik, estatuak diru publikoarekin ordaindu beharreko zorraren gainean erreferendumak egitera behartu zuten herritarrek gobernua. Populazioaren 93%k ezezko eman zion Erresuma Batua eta Holandari zorra ordaintzeari. Islandia gutxinaka krisi ekonomikotik ateratzen ari da. Berreskurapenaren arrazoi nagusietakoa bankuek sortutako zorrak ordaintzeari uko egin izana da. Krisitik ateratzeko botere ekonomiko handiek agindutakoa betetzetik harago, beste bide batzuk daudela erakutsi digu Islandiak. Van Gogh, oreja, Van Gogh, belarria. Ara, oste honetan, Argiako aldizkariaren azalean, Eider Elizegi mendizale eskalatzaile eta blogari bereziari egindako elkarrizketa dakarkizuegu. Gure webgunean berriz, artikulu bat nabarmendu nahi genuke, Urko Apaolazak gure lankideak idatzi du eta sekulako eztabaida sortu du sare sozialetan. Izenburua, atezatekoari buruzko 10 gezur handienen rankina. Horrez gain, dokumentalen sailean eta Gazteok zer dokumentala, zer bestela, ikusi ahal izango duzu, joan den asteko berandu egin dokumental horren egiletako 2
elkarrizketa erakutsi genizuen eta oraingoan aukera daukazuen nahi izatera dokumental osoa ikusteko. Honegin. Gizon eta emakumeen arteko harremanetan edo pertsonen arteko harremanetan eta ez dut uste eztare aurrera pauso handirik eman direnik, ze azkenean eredua berdin mantentzen delako eta berrindartzen delako. Hau da, nik egoeran ez dut ikusten mejora handirik, inkluso esango nuke emakume askoren bizitzak okerrera indula. Baina ni optimista naiz borrokan. Hau da, mugimendu feministak edo borroka feministan. 10 urte hauetan egin dugun ibilbidea eta gaur egun nun gauden aztertzen badeu, horregon diala aurrera pausu batzuk izugarriak. Eta sortu ditu bereziki batera jotzeko espazioak asko, abortuarekin adibidez, 2007an berriro Euskal Herriko mugimendu feminista guztia ateratzen da, horrei erantzun bat emateko 2008an danak batzegea, topaketa jardunaldi feminista batzuk antolatzeko 2009an berriro kapazagea kalera atera, baina egia da mugimendu feministak kontatzeula oztopo oso handi batekin, ez da dela berdintasunean bizigaren premisa faltsu horrekin. Feminismoa da matxismoaren kontrakoa, feministak zarete gizonen gainetik jarri nahi dezuen mugimendu bat, hori oraindik badao eta ez dakit ikastetxeetara baldin magoaz, oraindik badao baten bat hori soltatzeuna, edo instituzioetan launean dauden politikari askok oraindik hori sentitzen dute, berdintasunaren alde bai, hori ja inorrek ezin du ukatu, orain dela 15 urte jende asko zeon ukatzezuna hori, izatezuna emakumen papera hau da, hori ja aurreratu dugu hortan. Baina berdintasuna bai, baina jendartera aldaketa ez. Baina guk nahi deuna da, hemen existitzen dian egitura patriarkal guztiak irauli. Eta hortarako sistema guztia irauli behar da. Sexuen arabera antolatzen ez den jendarte bat ezin dugu imaginatu ere egin. Horrek beldurra emateu, baina beldurra emate dio eskuinari, baina beldurra ematen dio ere ezkerrari. Aspaldiko partez, abesti batekin esango dizugu aio. Sare sozialetan barra zabaldu den Walk of the Earth taldekoen gitarra saioa. 4 ahotsek eta 10 eskuk sortua. Ezkerreko gizasemeak ez du kantatzen txapeldunak lagatzen ez diolako. Alkondarau, alkondarau ez da nire asko zandiagoa da ni baino. Milaka eta milaka eta milaka Euskal Herritarrek urrengo EAeko hauteskunde PP aztertzen ari da, realetik alde egindako 100 jokalare atzerritarrak mehatxuen gaitik garroitzen. Bildu Gipuzkoako... Eta amaitzeko
kultura albiste bat. Barkatu. La Oreja de Van Gogh taldeak Euskal Atorre. Fruta saski bat. Dena den, kakazarra! All